Ez gara konturatzen zen nolako sortea dugun, etxetik gertu gure baserritarrek eskaintzen dizkiguten elikagaiez gozatzen dugulako. Gertuko produktuak, urte sasoikoak eta kalitate handikoak. Programa honen bidez, gertutik ezagutuko ditugu eta haien eguneroko bizimodua ikusiko dugu baloratzen ikas dezagun. Jakiz jakin! Gaurko Jakiz jakin programan honako hauetaz hitz egingo dugu. Tokiko produkzioak hurbileko elikagaiak kontsumitzeko aukera ematen digu baserritik mahaira ekartzea. Produktu horiek baloratzen ikasteko, zuzenean hitz egingo dugu gure ekoizleekin, haiek tokiko produktua nola definitzen duten jakiteko. Bertako produktua batetik ikusten dut da kanpotik ez datorrena, horrek batez ere freskoan eta eragindo produktuen ezaugarrietan, batez ere kalitatean. Eta beste alde batetik, merkego ere bai, ez? Bertatik bertakoak betire koste gutxiago suposatzen dizkigu, eta horrek suposatzen duguna da, prezio bat mantentzen baldin bada, benefizio gehiago ere badaukagula. Hori saltzaileen aldetik, ez? Baina dudik gabe kalitatean dago aldea, batez ere bezero edo eroslei behi da. Bertako produktua hitzek behak esateuna da, bertako dana. Eta gure ustez bertako izetiz gain, bertako lehen gaiekin elaboreute dauna. Faltatza definitzeko, bertako izena jartzeko, edo ezaugarri hori jartzeko, noaino urrundu gaitezken, edo ez, hori defini beharko litzake. Gure baserritarrek kalitate handiko eta urte sasoiko produktuak eskaintzen dizkigute. Orain, ezagutuko dugu eskaintzen dizkiguten produktuen aukera zabala. Estikiak ekoizten ditut, batez eztian bueltan produktu niretzako garrantzitsuena da, oraindik behintzat, eta egiten ditut oso ezti desberdinak, lekun arabera, Araba Nafarroan asko biltzen naiz baita, baina hemen Goierrin ere bai, eta gero propoleoa, jalea erreala edo polena, horiek dira pixkaten nire produktuak. Baratza lantzen dugu, eta baratzan saiatzen geha alik eta barietatik egina eukitzen. Ogi egiten dugu, ogi egin ere garia, zekalea, espelta, sarrazenoa, eta saiatzen geha parte bat behintzat etxean ekoizten garia. Sarrazenoekin ere probatu dugu, gero sagarra dakau, eta sagar gordin bezala, eta elaboratuta ere bai zukuan edo membrillo, mermeladak. Guk ogile okizte dugu, 3 ale desberdinekin egindako ogile, zekaliena egite dugu, espeltana eta garilena. Eta gero horrez gain, madalenak egitugu baita ere. Produkturik onena lortzeari begira ekoizteko modu asko daude. Eta gure ekoizleek ekoizpen ereduak azalduko dizkigute eta zergatik egiten duten horrela eta ez beste modu batean. Nik erle gutxirekin lan egiten dut. Aurten adibidez 130 erlauntzekin hasiko naiz. Oso garbi dauket hori da lan ere goi maila, hori da lan ere topea. Eta horrek aukera ematen dit erleak beste modu batea manejatzeko. Eta aukera ematen dit baita denboraldetik nire produktua diversifikatzeko, ez? Eta denbora izateko erregin jalea edo polena ateratzeko aukera ematen dit. Leheno ekologikoan, baina gaur egun ekologikoan nahastuta dagoenez, agroekologian sartzen geha. Eta zergatikan, nahi deulako aliketak egina zaindu, bai lurra eta bai konsumituko duna. Gure ekoizpen eredu da hasteko txikile, artisaue, landa ingurunekin lotuta da ona, ez dugu olako pabelloi industrial baten lan egiten, baizik eta baserri inguru edo landa ingurune baten egite du lana, eta ekologikoen egite du baita ere.
Familia enpresak dira, naturari lotuak, garai berrietara egokitzen direnak teknologiarekin eta belaunaldi askoren jakinduriarekin. Jakin nahi dugu nola antolatzen duten bere lana eta familiako zenbat lagunek laguntzen duten zeregin horretan. Bai, hori da betiko kontua ez. Ni beste sektore batzetik nator, oso, ez dakit, zeikusi gutxi duena sektore honekin, baina, esperientzia behintzat hartu nuen enpresa mailakoa. Eta honetan pentsatu nuen nik bakarrik nire erleekin. Hori izan nire ereduen planteamentua. Gertatzen dena da lanak askotan gain hartzen naula ez. Eta gauzak beste modu batea ingo nituzke, beste bitarteko batzuk, beste medio batzuk izango nituzke. Gertatzen dena da eztiak merkatuan prezio bat egiten du, eta horiek dira nire kiloak bider prezio hori, azkenen horiek dira nire diru sarrerak. Kontua da eztiak behar bezala nik kasu honetan eztia egiten dudan bezala, eta behar bezala ordainduko balitzeke merkatuan, kiloak 18 bat euro inberko lituzkela. Baina momentu honetan 12 mugatu beharrean bilatzen naiz. Horrek suposatzen duna da, diru iturri gutxiago dudala, eta ez dudala inor kontratatzeko posibilitateik. Orduan, askotan, baserrian oroar gertatzen da bezala, gertuen dezun jendetik tiratu behar izaten dezu, lan bolada gogorra gertatzen direnean, ez? Eta, familian aitak asko laguntzen dit, eta zer esanik ez amak, eta, aldutena egiten. Baratza eramaten du aldizek eta biok. Hori da, alde bat, bai ekonomia, bai denbora, bai formak, hori biok erabakitzen dugu. Eta gero okindegian edurneketanik, hori da beste ekonomi bat, beste denbora bat, eta hori ere erabakitzen dugu gure artean. Gu familiko bikotiek eta bilok ite dugu lana, eta azkenien dana geure hartin ite dugu. Bai lehen gaiek erostiez, produzio bertaz, banaketaz, marketinez, kontabilidadiez, dana gau arduratzea. Orduan, esango dugu gure bizitza horren bueltan ibiltzela pixkat. Ikusteten onurea da freskoa egoten dela, atzo baratzan zegona edo etxen zegona gaur azokan egoten dela. Eta bestalde, ekoizleekin daukuzun harremanare lantzen dezula, eta horren atzetik daun guztia. Azkenen ingurunekin egiten duen lana, eta hori dana asko gustatzen zait nola zehatzen den. Nik uste dut ez zaila erregatea beharreak, prezioa jarrita baldin bauke justifikatzen du zehatik dan, eta nik uste ez da larregate behar. Nik kalitatea batez. Prezioa azkenen, prezioi behi da bali magarea supermerkatuta jutea uste iguala izango litzekela, osak nik uste kalitate, ni behintzat kalitatea behitzen diot. Eskaintza oso zabala, azkenen oso zabala, ekoizle diferente asko daude, eta oso zabala. Produktu bakoitza desberdina da, inguruaren, jasotzen dituen zainketa berezien eta gurasoengandik seme-alabengana pasatzen diren trikimailu txikien ondorioz. Gure baserritarrek beren produktuak zerk bereizten dituen kontatuko digute. Nire produktua nik uste desberdin egiten dula gertukoa izateak, eta gertuko izate hortan kalidadea. Nik uste dut kalidadea eta nik uste dut aukera ematen didala nire egiteko moduak egiten judan produktuak ondo mimatzeko. Zerk egiten du desberdina? Gu, persona bakoitzak. Bat agroekologia somatzen dut arlo hori eta gero beste gainentzean lur bakoitzare da alakoa eta bakoitzak somatzen dut bakoitzak jartzen duen puntua. Modu ekologikuna indako zerbait dela eta artisau ere indako dela bati bat. Alik eta makinaria gutxien ibilita eta produzio txikile egite ditugula. Gure helburu ez da alik eta gehien aztie, baizik eta gure bizimodu hortik ateatzea. Orduan, eta gero
era hortan ekoitzitako produktu batek baita ere erosliei emateiolako konfiantza bat. Zeuk kontrolatzen baldin bazu prozesu guztie, erosliek badaki zeini erosteion eta horrek konfiantza bat emateio. Gure baserritarrek beren produktuak baserrietan edota eskualde bakoitzeko azoketan eskaintzen dituzte eta garai berrietara ere egokitzen dira online salmentaren bidez. Zuzenean ezagutuko dugu nola merkaturatzen duten produkzioa. Momentu honetan nire 80% salmenta zuzenean egiten dut, produktuaren 80% salmenta zuzenean saltzen dut. Bi azoka egiten ditut, nagusiki, bat Ordiziakoa eta bestea Tolosakoa. Lehenago azoka berezitan ibiltzen nintzen, baina iritsi naiz puntu batera ezin dudana azoka berezik gehiago egin, ze Tolosan eta Ordizian 5 hilabete, 6 hilabete baino egoteko baino ez dit ematen, nire produktu volumenak. Oso ondo saltzen dudalako, hori, bestela berriz lehenago salduko nuke, presentzia gutxiago izango nuke azokan, eta bezeroak ere ez lukete izango nirekiko hainbesteko, ez dakit ez, harremanik edo. Orduan, gustatzen zaidana izaten da, behintzat hilabete horietan egotea, negu garaiko hilabete horietan egotea, eta gero beste gainontzeko 10% edo denda txikitan saltzen dut, baina denda txiki horiek oso denda bereziak dira. Ze badakite eta interesa azaldu dute nire produktuarekiko, eta badakit nire produktuan atzean dagoen informazioa transmitituko dutela. Horrek balore ematen dio nire produktuari. Saskiak ditugu 35 famili, Donostin eta Urrola Bailaran, Azpeiti eta ingurun. Normalien alik eta salmenta zuzenen egiten saiatzea, alde batetik azoka etortzea Azpeitira, eta hemen benetako salmenta zuzena egite dugu. Eta gero bestela denda txikita emate dugu. Beti izatea, 2 saltotako salmenta bat esango dugu, denda txikitan utzi eta haiek saltzea. Baina alik eta rekorrido txikiena dauken salmenta bada. Baina, benetan baloratzen aldugu eskaintzen dizkiguten produktuen kalitatea eta tokiko produktu bakoitzak eskatzen duen lana eta dedikazioa? Orain jakingo dugu zer iritzi duten ekoizleek gure balorazioaz. Nik uste dut azkenean azoketan ikusten dut baloratua dela nire produktua. Ez dago, ez dakit ez, adierazle hoberik behin da berriz eroste etortzea baino, ez? Eta azokak eta salmenta zuzenak ematen duten aukera da zuzeneko informazioa transmititzen dietela. Eta saiatzen naiz produktuan atzean dagoen ez dakit, balio erantzi hori transmititzen, eta nik uste jendeak oso ondo hartzen dula. Batzutan konturatzen geha adibidez, elikagunen saltzen dagoenean ez dakit, nola ez dagoen zuzenean harreman hori ez dakigu, baina saskiekin lan egiten denean konturatzen geha batzutan, batzuk ez dira enteatura egiten zer dan. Orduan, izbadakizu baloratzeako ez da erresa. Pentsatzen dute, baserritarrak lan asko egiten du eta tokatzen zaio, eta badakite zerbait, baina nik uste realitatearekin igual errealitzak berta etorritzea, aste bete pasatzea gurekin. Nik uste baietz. Geok esan berra dago baita ere, guregana etortzen den bezerue badala pixka kontzientzia hartuta dagoen bezero bate bai. Orduan, bezero mota horrek bai baloratzeula atzetik dagoen lana eta erosten edan produktu ere nolaku edan. Dena azkar eta ahaleginik egin gabe lortu behar duen gizarte batean bizi gara. Horrek oso urrutik datozen eta modu industrialean tratatutako produktuak aukeratzera eramaten gaitu. Gure ekoizleek egunez eguneko zeregina ezagutzen dute eta beren produktuen aurrean dugu jarrera begien aurrean jartzen digute. Nik uste dut kontzientzia sortzen nahi dela. Nik uste dut gero ez da baloratuko gehala, eta hori
Oraindik ez baldin bada modu oso zabalean ere ikusten, behintzat bai ikusten da taldetxoetan, ez? Eta kontsumo taldeak dira horren adirazle. Bi kontsumo taldeetan nabil eta horietan ikusten da. Horietan ikusten da, jendeak nahi dula, batetik kalidade duen produktua, eta bestetik erlezainekiko salmenta zuzeneko kontaktu hori, biak bilatzen ditula. Jo, oso jende gutxi egongo da, konstientzi pixka dakana, da bertako produktu bat badaola, eta gutxi daola, eta kanpoko izugarrizko eragina daola, kanpoko produktua. Osea, hortaz konstientien jendea, nik uste oso gutxi daola. Eta konstienteanak erabakitzen duna bertakoa konsumitzea ere, oraindik eta gutxiko. Lehen esan duen bezala, bezero tipuen arabera da. Badago zenbait jende, asko baloratzena bertako produktuen, eta beste zenbait, beste parametro batzukin moitzeana, nahi du merkego izatie edo hola. Baina, lehen esan da bezala, nik uste hori kontzientzia hori gero eta gehiago zabaltzen nahi dela, eta jendie bai gero eta gehiago baloratzen nahi dela bertako produktuek. Bai. Erakundeen eta gure baserritarren aldetik, gu kontzientziatzeko hainbat urteren ondoren, gutako asko tokiko eta urte sasoiko produktuak baloratzen hasi gara. Egia alda hori. Orain, gure ekoizleen iritzia ezagutuko dugu. Niko indik denbora gutxi damakit. Ez digintzan, justu gu dela 2014an hasi nintzen, baina hasi nintzen oso erle gutxirekin, formazioari lehentasun eman da, esan lehike produktuarekin 5 urte da mazkitela. Eta, erlauntza gehiago jartzen ari naiz, azkeneko urte hauetan, horrek esan nahi du, produkzio aldetik etekin aldetik ere gehiagoran joala. Eta, ez dakit, konparatiba bat eginez, 2019ko eztiak 5 hilabete terdian saldu ditut, aurtengo neguan, eta 1.800 kilo zian. Eta aurreko urtean aldiz 1.600 kilo zian, eta 2 bete gehiago behar izan ditun. Azoka gehiago eginez gaina. Horrek esan nahi du, geroz eta errezago saltzen dudala, eta bide batez baita, batetik geroz eta bezero gehiago hurbiltzen zaizkitelako, baina bestetik ja ditudan bezeroak ere nerekin kontatzen dutelako. Eta, nik behintzat garbi daukat, geroz da gehiago nijoala. Bai, gorak egin dio bai. Bai, da guk hori somatu deu elikagunekin. Bai. Guri asko poztu gehiago zentzu horretan, elikagunek eman diun. Doblatu ez dugu esango, baina biderketu ez, bita, baina porzentai desente batean, bai ogiakin, da bai baraziekin, bai. Gu azkenengo 8 urte nahi geha lanien, eta guk bai ikusi deula olako bilakaera bat, goranzka jundala. Gero, hemen azpeitin baita ere lan egiten nahi die, baita ere bertako produktu eta bultzatzeko, eta azoka inguru hau inpulsatzeko, eta nik uste horrek bere eragina izan dula. Baserriko produktua industrialarekin konparatzen dugunean, ohartzen gara oso gauza desberdinak direla. Jakin dezagun zergatik uste duten gure ekoizleek beren produktuak aukeratzen ditugula. Batetik nik uste dut kalidadea dela, kalidadean oinarritzen dut nire egiteko modua, horregatik nabil ekologikoan, horregatik nabil erlezaintzako produktuekin bakarrik, denbora guztia berori eskaintzen diot, ze ezinbestekoa da, eta gero konfiantza. Nik uste dut jende askok konfiantzaren baitan funtzionatzen dula, eta baldin bazaude bezeroari informazio ematen, baldin bazaude zure produktua defendatzen bere aurrean, eta berak eskatzen dizun informazio hori emateko gai baldin bazea, konfiantza moduko bat sortzen da, eta horren atzean dagoela nik uste dut, fidelidadea edo azken batean gertutasun horrek asko transmititzen du, eta hor dago pixkat nire balio bat, ez?
bueno, ez dakit, baina egiten dezun esfortzua nik uste antzematen dela. Transparentzia ere bai. Eta, bai, nik uste barazkin kontuekin eta hor mimatzen bali mehezu generoa antzematen da. Ogiekin gertatu zaigu. Eta lehengo urteko gari motakin forma batean egiten duen ogia eta asmatu deunean berriz ere aldaketan batzuk eginda asmatu deunean berriz ere ogi formatoa mejoratzen, berriz ere hasi da igotzen. Orduan, bueno, nik uste dut, jendeari danoi bezala gustatzen zaigula, niri ere, bai, eta horrena begitik jaten dut eta gero probatuta eta hor, bai. Erostea datorrenak ikusten baldin bazaitu eta zuke azaltzen baiozu zure produktu hori nola egin dan eta nondik noa datorren eta zelan eukidun, nik uste horrek konfiantza handia emateiola eta hori dela horregatik erosteula gure produktuen. Tokiko eta urte sasoiko produktuek kalitate handiagoa eskaintzeaz gain, gure aztarna ekologikoa murrizten dute eta gure kultura, ingurunea eta ekonomia mantentzen laguntzen dute. Baina gizarteak ezagutzen ditu onura hoiek? Zer iritzi dute horri buruz gure ekoizleek? Erleak sekulako arazoak ditu momentu hontan, guk gizakiok sortu dizkiogun arazoak, asko, gehienak, gaixotasunak, kanpoko espezia, inbeditzaileak, etorri dienak eta erlearen kontra egiten dutenak. Eta bueno, pixkat gu izan behar gara baita horren, ez dakit, dituzten arazo horien kontra edo erlearen alde egin behar dugunok. Baina nik uste kontzientzia gutxi dela, erlearen inguruan entzuten da, beti ere, geroz da gutxiago omen dago eta jendeak badaki oro har erlea garrantzitsua izan daitekela, baina nik uste benetan ez dakitela norainoko garrantzia izan dezakenaz. Ez, gutxi. Kontzientzia hori oso gutxi da. Ke ba? Informazio hori oso eskasa da, hori bat lantzen ez umeekin hasitea eta ez gerora ere. Ke ba? Adibidez, egile da landa ingurune baten lehen esan duen bezala, landa ingurune baten ekoitzitako zerbait danien horrek ekarri esan nahi du, ekoizpen horrek mantentzen dula landa ingurune hor guzti horren ingurun dabilena, inguruko terreno garbi zaitzen, produzio horrek familia bat mantentzen badio du, familia horik herri txiki baten bizitzan parte izango da baita ere. Orduan ez da produzio bakarri baizik eta horrek inguruen dauken zirkulo guzti hori. Gure baserritarren etorkizuna gure esku dago. Eskaintzen dizkiguten produktuak baloratu behar ditugu eta denok irabazten dugula jabetu. Ondoren, haien produktuen etorkizuna nola ikusten duten jakingo dugu. Nik uste dut geroz eta hobeto, pentsatu nahi dut geroz eta hobeto. Eta ikusten dut, optimista izateko ikusten ditut aukerak. Kontzientzia sortzen ari da, dudik gabe, eta hildo hortan geroz eta demanda handiagoa izatea espero dut. Batez ere, globalizazio garai hauetan, azken batean toki askotatik sartzen zaizkigu produktu asko, eta nik uste dut gaur egun kalitatea eskaintzeko edo kalitatea nahi baldin bada, eta kalitatea bakarrik ez nahi zai esaten produktuan bertan dagoen kalitatea bakarrik, baina nik uste dut gero ez da kontzientzia gehiago hartuko dugula, ez daukala zentzurik, hemengo ezti batek eta Txiletik datorren ezti batek biek ere kalitate berdina baldin badute, handik ekartzen ahitzeak hemen daukagunean, ezta? Orduan, poliki-poliki kontzientzia hori sortzen joango da, eta sostenibilidadean apustu egiten geroz eta gehiago joango dela uste dut. Eta, poliki-poliki urratzen nahi gen bitartean bideo horiek, optimista izateko, ez dakit, aukerak ikusten ditut, ezta? Pentsatzen dut gora joan behar duela. Nahi bintzat gora. Instituzioak indarra handia du eta ez dakitze bide hartuko duen. Momentu hauetan ematen du zerbait nahi dela. Azken informazioa jaso dugu. Bertako produktua
Osea, konsumitzen denaren 130 bakarrikan da bertako ekoizpena. Eta hoi, Nafarroa eta Araba sartuta, eta gu Gipuzkoan gaudenok, ez? Hain gutxi izango gea, ekoizliak, gure produktua atzaparretatik kendu beharko litzai gu, eta ondo baloratu beharko litzak, Eta hori nun zen pasatzen da ez gertatzeko, ez? Zegin berra daola lehenin, iritzu zait. Gelditzen baldin bada, hortxe geldiko ala eta gainbera etorriko ala. Oain nik uste momentu polit bat bizitzen ari gala, baina lan izegi berra daola iritzu zait. Bestela horre geldiukoa eta impulso horri ondik heldu inbertzaiola eta beste buelta batzuk gehiago eman. Lehen esan duen bezala, bertakuz gain, produzio motak zaitu, ekologikuna dan edo ez, eta guzti hori. Erantzukizun handia dugu gure baserritarrei aurrera egiten laguntzeko. Beren produktuak kontsumituz gure aztarna ekologikoa murrizten dugu, kalitatea irabazten dugu eta gure kultura eta ekonomiari laguntzen diogu. Eta hain gertu ditugu